Thank you.
우리 다들 먹어. Zendatzen gaituzte zenbaketaren aitzakian, bizirik jarraitzen ote dugun ziurtatzeko. Oetik behiki eta ziegako lehiotik begirada bat botatzen dugu eguzki izpietara iritsi nahian. Baina lehiotik bi metrora dagoen ormatzarrak itzala besterik ez digu itzultzen. Arratsaldea da eta patioa irteteko unea heldu da. Atzo goizeko txandan atera ginenez, 26 ordu jarraian eman ditugu ziegan itxita. Ziegatik atera behar dugun bakoitzean, tentsio une bortitzak bizitzen ditugu. Metal detektagailuaren azpitik pasatzeaz gainera, ukimenezko mieketak egiten dizkigute, barrabilak eta zakila ere igurtziz gehienetan. Isolamenduko patio txiki horretan, kirola egiteko eta kideekin mintzatzeko baliatzen dugu denbora. Bi edo hiru euskal preso elkartzen gara gehienez, espetxe barruan ere, sakabanak eta politika ezartzen digutelako. Patio ordua amaitu eta ziegara berriro. Handik, telefono deiak egitera edo senide eta lagunen bisitetara joan behar dugun bakoitzean errepikatzen da egoera bera. Betiko miaketak, betiko upimenak eta betiko provokazioak. Kartzela zainek jarrera honek, egoera oso bortitzak sortzen ditu eta sarri ezartzen digute 72 artikulua jasotako zigorra. Isolamendu moduluan, are eta isolamendu neurri zorrotzagoak. Kideen gandik erabat bakartu eta inkomunikatu. Erabateko impunitate egoera eraginez. Irakurri dudan hau, Sevilla bi espetxean gatibu dauden 11 euskal preso politikoen eguneroko bizitza da. Egunez egun eta urtez urte ari dira bizi baldintza hauek pairatzen. Jasangaitzaren egoera honi amaiera emateko borrokaldia hasi zuten espetxean. Eskuartean duten aldarrikapen tresnarik muturrekoena baliatuz. Gosegrea, alegia. Eta 31 egun hauetan, euren egoera ezagutaraztea lortu dute. Gozerrebaren bitartez, Sevillako arresi ilunak itzatu dituzte eta alarma gorriaren argiak gugana iritsi dira. Gu, hemendik, Euskal Herritik, lekukoa hartzeko pres gaude. Momentu honetan, Sevillako espetxean, giza eskubide urraketa nabarmena delako. PP-ren eta Espainiar gobernuaren espetxe politikak giza eskubide guztiak urratzen ditu, bai Sevillan eta baita gainantzeko espetxeetan ere. Giza eskubideen urraketa inoiz ez da onargarria, eta hori garbi salatu dugu beti. Baina are eta larriagoa da testuinguru politikoa honetan, espetxe politika anker eta kriminal horri eustea. La política penitenciaria del Partido Popular y el gobierno español supone un claro ataque a los derechos humanos, tanto en la cárcel de Sevilla como en el resto de las prisiones del Estado español. La vulneración de derechos humanos
es algo inaceptable en cualquier contexto, y así lo hemos denunciado siempre. Pero mantener esta política penitenciaria vengativa e inhumana en este escenario político es aún, si cabe, de mayor gravedad. Esan bezala, lekuko hartzeko prest gaude, gure txanda da. Denon lana eta konpromisoaren bidetik lortuko dugu egungo espetxe politika aldaraztea. Sevillan eta gainantzeko espetxe eta lindarrean dagoen mugagabeko isolamendua amaitu beharra dago. Euskal presoen oinarrizko eskubideak errespetarazi behar dira, eta etengabeko jazarpen eta erasoei aski da esan behar diegu. Herri honek, bakean eta demokrazian bizi nahi du, sufrimenturik gabe eta inposiziorik gabe. Beraz, ez dugu atsedenik hartuko, herri honetako seme alaba guztiak etxera ekarri arte. Eskerrik asko.